Bueno, ni nere hitzaldia ba antolatu dut lau puntotan. Lehenengo argitu nahiko nuke zer diren eseguneak. Bigarrenek ba zergatik diren garrantzitsuak. Hirugarren puntu batean ba aztertu nahiko nuke ba gizakia eta esegunen artean ba historikoki egon den erlazioa edo lotura. Eta amaitzeko, ba, bueno, ba, hola, zertzela da txiki batzuk, ba, Euskal Herrian dauzkagun esegunei buruz. Ez? Bueno, eseguneak zer diren definitzerakoan, ba, izugarrizko definizio pila daude, nik bat ekarri dut, nire ustez osatuena dena eta nolabait beste guztien informazioa biltzen duena, eta izango zen ba, hemen dagoen hau, ez? Inguru urtarraren eta lehortarraren arteko elkarrekintzak baldintzaturiko sistema naturalak direla. Netzat hau oso importantea da, esegunak beti urarekin lotzen dugu, baina urreko sistema guztiak ez dira eseguneak, ez? Ibaiak ez dira eseguneak, aintzirak ez dira eseguneak, bai, orduan oso importantea da argi edukitzea, ba, esegunen eseguneak direla inguru urtarra eta lehortarraren arteko elkarrekintzak baldintzaturiko sistemak. Ez? Horietan klima, erliebe, lurzoru eta ur erregimeneko faktoren bateratzeak esetasunak igoera garrantzitsua izatea eragiten du, eta alderdi horietako prozesu fisiko-kimiko eta biologikoetan zuzeneko eragina du. Izango zen, ba, nik aurkitu dudan ezegunen definiziorik osatuena. Horren arira ere, esegunen definizioarekin jarraituta, ez, ba, zeintzuk izango lirateke esegunen osagaiak, bueno, lehendabizikoa eta garrantzitsuena, sakonera txikiko ur gainazal bat, edo azalera freatiko bat. Ez? Hori da nahi nahiezkoa. Beste biak agar daitezke, ala ez, baina lehenengoa bai. Ez? Bigarrena, lurzoru hidromorfoak, hau da, ure sasetuta dauden lurzoruak agertzea, eta hirugarrenik ba, hidrofitoen edo hidrofitoen presentzia egotea. Eta amaitzeko lehenengo puntu honekin, ez egunak ulertzeko ezaugarri bat oso garrantzitsua aldakortasuna da. Ez? Hau da, oso ekosistema aldakorrak dira ikuspegi desberdinetatik. Ez? Alde batetik, mota desberdin ugari daude, ez egunen mota desberdin asko daude. Beste aldetik, denboran zehar ekosistema berbera oso desberdina izan daiteke, hor jarri dizuet bi argazki horietan, bos ikusten dago hor, ekosistema endorreiko bat, zera, udazkenean, eta udan, ez? Udazkenean urre gainazal batekin, udan berriz ur gainazol hori desagertu da, gainean geratu da halako zarakarre, gatz zarakar bat gainean, eta, bueno, ba, orduan, leku berdina izan da, ba, zehau desberdina ematen du denboraren arabera, ez? Eta gero aldakortasun espaziala, hau da, espazio batean baldintzak oso desberdinak izan daitezke eta bertan aurkitzen dugun esegunearen ezaugarriak ba oso desberdinak izan daitezke. Orduan hau oso importantea da eseguneak ulertzeko. Bueno, bigarren puntua esegunen garrantzia. Ezin daukatu eseguneak oso ekosistema garrantzitsua dira, izan ere mundu mailan halako hitzarmen babespenerako hitzarmen bakarra daukanak dira, Ramsar konbenio deitzen dena, ez? Espreski ekosistema hauek babestera zuzenduta dagona, ez? Eta hori zergatik, zertan datza ekosistema hauen garrantzia? Hainbat puntuta, nik hemen batzuk jarri dizkizuet, ni ustez ba, garrantzitsuenak direnak, ez? Ziklo hidriko eta uholdeen erregulazioan garrantzia handia daukate, materiaren zikloak mantxotu, nutriente baliotsuak berreskuratzeko aukera eskainiz, normalean, bueno, normalean ez, biodibertsitate handiko ekosistemak dira, eta ez hori bakarri, gainera bertan aurkitzen ditugu hainbat eta hainbat espezie oso espezializatuta daude bertan bizitzeko eta askotan bakarrik leku horietan agertzen dira. Ez? Erreserba biogenetiko oso garrantzitsuak dira, baliabide ugari eskaintzen digute gizaki hori,
mikroklima hezeagoak sortzen dituzte, hori batez ere garrantzitsua da leku elkorrenetan, eta badute eragina klima orokorrarengan. Paisaiaren dibertsifikazioan ere eginkizun garrantzitsua betetzen dute, eta azkenek ez denek, baina gehienek produktibitatea handiko ekosistemak dira. Bueno, hori bigarren atala, orduan orain hirugarren punto batean, pues pixka bat historikoki azaldu nahi duen nolakoa izan den gizakia eta ezegunen arteko harremana, ez? Bueno, oso erlazio estua egon da, betidanik, ezegun eta gizakiaren artean, batez ere lehen aipatutako punto batengatik, ez? Baliabide asko eskaintzen dituzte eseguneak, eta gizakia betidanik erabili izan ditu esegunek eskaintzen dituzten baliabide horiek, ez? Hasiera batean, erlazio hori baliabide horien ustiapenera mugatzen zen, ez? Hau da, esegunek eskaintzen digutena hartu eta erabili. Horra adibide asko daude, baina, bueno, ez naiz luzatuko. Bigarren fase batean, gizakia hasi zen, bueno, batez ere nekazaritza lurra lortzeko asmoarekin, hasi zen ezeguneak granatzen eta lehortzen. Hemen ezegunen lehenengo desagerpenak gertatu ziren, baina egindako aldaketak kaso gehienetan ez ziren oso muturrekoak, eta askotan naturak berak desegiten zuen gizakiak egindakoa eta berriro hasierako egoerara edo itzultzen zen, ez? Batez ere aurreko mendean etorri ziren ezegunen suntxiketak, hasiera batean bueno, kontuan hartu behar dugu, hogeigarren mendearen erdi aldera arte edo, hor bazeuden gaixotasun batzuk, adibidez malaria bezalako gaixotasunak, nahiko endemikoak zirenak, eta denok dakigunez, oso lotuta daudenak, urekin eta urreko sistemekin. Orduan, pixkat horren arira, administraziotik bertatik bultzatu egiten zen horrelako lekuen desagerpena eta suntziketa, ez? Eta hor izugarrizko inertzia sortu zen, eta gero teknologiaren aurrerapenarekin askoz ere baliabide gehiago eskaini zitzaizkion gizakiari prozesu horiek aurrera eramateko, eta orduan 20. Mendean kalkulatzen da gutxi gora bera ezegunen 160-170 arteko azalera desagertu egin zela. Ez? Hori, bueno, une kritikoa izan da ezegunentzat. Eta, bueno, esan daiteke, azkeneko hamarkadetan nolabait egoera hori neurri batean buelta ematen hasi zaiola, ezegunak babesten hasi gara, zenbait kasutan lehen goratzen hasi dira, baina aitortu gara eta horregatik jarri ditut hor galdera ikurrak, atzetik datozen inertzia horiek oso handia direla, eta oraindikan gaur egun batez ere politikoei oso zaila egiten zaie ulertzea seguneak zergatik diren garrantzitsuak, zergatik babestu behar dira, eta zer esanik ez zergatik lehengoratu behar diren, ez? Nik adibide bezala bakarrik jarriko izuet, bueno, nire liburua duela 10 urte argitaratu zen. Liburua argitaratu denetik nik ezagutu dut hiru paduren desagerpena. Suposatzen da gaur egun badagola legislazio bat hori babesten duena, badago sentsibilizazio bat horrelako ekosistemikiko, baino hala ere adibidez 20 kilometroko tartean egon gaitezke ezegune bat babesten eta errekuperatzen eta beste ezegune bat suntxitzen, eta ezegune berdina, eta ari naiz jartzen adibidez
Txingudi eta Donosti, ez? Txingudin ari dira aurrera eramaten hainbat berreskurapen lana, padurak errekuperatzeko, eta era berean Donostin gelditzen ziren azkeneko padura arrastoak suntzitzen aritu gara azken lau bost urteetan, ez? Olako gauzak zoritxarrez oandikan gertatzen dira. Eta orduan, bueno, da hor, ustez badago handikan hausnarketa sakon bat egin beharra, eta batez ere hemen aipatu den diskurso desberdin horiek nolabait batzeko beharra handia. Eta, bueno, nik amaitzeko, bueno, honek Euskal Herriko ezegunek, ba, honek emango luke, ba, beste kongresu oso baterako, orduan nik besterik gabe olako zertzela bat txiki batzuk jarri dizkizuet, ez? Bueno, Euskal Herrian ez daukagu, hola, zabalera handiko eseguneak, baina gure lurraldearen aniztasun klimatiko, geologiko eta orografikoaren ondorioz, tamaina txiki eta hartainako askotariko eseguneak dira, mota desberdin ugari daude, eta asko, ez? Nolabait labur bilduz, zeintzuk izango lirateke, ba, egin nire nuke bi multzo, ez? Alde batetik kostaldeko eseguneak eta horietan egongo ziren itxasadarrak eta padurak eta beste aldetik itxasertzeko urmaelak, ez? Eta bigarren multzo batean sartuko ziren barrualdeko eseguneak. Hauetan, badaukagu glaziar jatorriko eseguneak, zoikastegiak eta lintzurak, inguru karstikoekin lotutako eseguneak, esegune endorreikoak, ibaiekin, ibai akuiferoekin, ibai ertzekin, ibai basoekin lotutako ekosistemak, eta azkenik, ba, ezin da aipatu gabe utzi, gizakiak sortutako hainbat esegune artifizial, batez ere urtegiak eta eraiki direnean eta urtegi horien atzekaldeetan denboraren poderioz bernaturalizazio prozesu batzuk gauzatu dira eta ezin daukatu gaur egun dauzkagun esegune garrantzitsu asko, ba, olako leku artifizialetan sortuak direla. Eta, bueno, pues, bueno, hau da nik azaldu nahi nizuna, eta bakarrik ohar bat, bueno, nik idatzi duan liburu hau, jada deskatalogatuta dago, orduan Elhuyarrek deskatalogatu zuenean, sobratutako aleak eman zizkidan, nik daukat hor kaja bat, orduan zuetako norbaitek interesa baldin badu, nik oparitu egingo izkizuet, zeren nahiago dut interesa daukazuen egin eman, eta ez sakarrontzira gota, ba, Elhuyarrekoek egin nahi zuten bezala. Horren, bueno, gero bukatzen denean hau dena, nahi baduzu urbildu eta tamango izuet. Bale, eta bueno, nire aldetik ez zer gehiago.